Antzerki batekin emango diogu amaiera. Ea aktore txukunik antzematen duzuen. Hollywoodeko izarra! Hollywoodeko izarra. Historio poli bat kontatzeko egitea eta hausia aukeratu. Ba, laulani baino gauzo behin. Tira, tira, pom, pom, pom. Koko, esnatu, koko nire laguna handiena da. Koko, esnatzeko. Txua altxarako, xefa! Ederki ikustura, nengoen lotan! Da, gara esnatzeko. Aizu, koko, kontatuko aldio ikusle, Xabier Russo. Xabierrena! Ah, Xabier Russo kolila! Xabier lagun asko zituen, baina handiena Amaia, Josune eta Ane ziren. Beti elkarre laguntzen zioten. Aize, nunde nukotea, Xabier? Gaur berandu da, begira, hor dator. Kaixo lagunak, begira zein irakurriten euskari. Ja, utzi irakurtzen. Burusoik gelditzen ari zara, galbito deitzen dizuen, hona hemen zure arazoen soluzioa. Gomez peluka, pelukari merkena eta politena. Baina Xabier, hile irautzen ari altzaizu? Hain eskapat, puntun ematezu, irakurri azkeneko iragarkie. Utzi behin. Pamate izan nahi duzu? Zineko aktore izan nahi duzu? Pazpi eta pendoraten kurzekin afaltzea guztuko duzu? Hautsi da zure aukera. Pelikula bat egiten ari gara, eta pertsonen nagusia behar du. Pertsonen aukeratzeko proba gure maztiak izango dira. Gaudekin ze? Baktore izan eretela? Ze? Bai, nire ikusteko ametsa da, baina nik ez zinekin da, seguru nau ez nautela hartuko. Bueno, ez trista jarri, guk lagunduko dizeu proba presatzen. Ez da horren errota, ez dakikuten proba jarriko dituzten. Lasoien, arrizkari bat inokunen, olakotan hiru proba jartu dituztela. Hiru proba, nolako? Lehenengoa aukerapi bat esatea. Zinerako importante baita hitzak ongia oskatzea. Eta bigarrena? Bigarrena dantza egitea da, nola mugitzen zaren ikusteko. Hirugarrena? Hirugarrena zaien hobeita, zineko estena bat antzutu bermen da. Zer gertatu zaizu? Zer gertatu zaizu? Ez dudala inentzan zertzirik egin. Pinguinak bezala ikiten adantzata, aukerapi bat esaten zera batzen ezela. Jope, kolaktor izan nahizu. Tia, ez trista jarri, zertarako daude lagundak. Guk lagunduko izan proba prestatzen. Lagundu, baina nola? Bida, ni eskolako dantzatalde baten dut dantzaikin akutsiko izan. Nik aukerapi ekarteko truko batzuk erabiltzen ditik, eakutsiko izizut, ikusiko zuzen jarresiaren. Bai, da nik zumari kontzerti talde baten dago, eakutsiko izizut kontzerti nola egiten. Lagundu kaya zuen, benetan, zueko izanela larronak. Bai, benetan lagun handien zirentakoko? Bai, hala da, aste osoan egon ziren hiru lagunak Xabierri laguntzen. Aukerapiloa ahoskatzen, dantza erakusten, eta antzerkiak egiten. Eta horrela astea pasatu eta Xabier zine estudiora frogak egitera joan zen. Zine zuzendaria aurke batean zegoen eserita. Hiru pertsona aurkeztu ziren frogak egitera, eta begira zer gertatu zen. Bueno, hiru proba egin goiteu, eta hobeten ez ditunak pelikula egiteko aukera izango. Lehenengo proba aukerapiloa hauek buruz ikaste izangoa, eta minutu gaukezue buruz ikasteko. Lehenengoa Xabier izangoa. Akerak adarak okerak ditu, adarak akerak okerak ditu, okerak akerak adarak ditu. Ez dago gaizki, hurrengoa Mikel hasi. Akerak adarak okerak ditu, adarak akerak okerak ditu, okerak akerak adarak ditu. Tira, nahiko ongi, hurrengoa Andoni hasi.
dantzatu. Ateratzen azkeneko elegantzia. Azkeneko aukera duzu, ja! Ez, honi, zuretzat azkeneko aukera. Gizona balin bazara, aterarik kanpora. Derki, konpontzen gure eraso behingoz. Ja, hil aurretik konfesio batekin entzut. Bota! Ama hiltzorian zegoenean zera esan zidan. Zuetani! Zuetani! Anaie! Maztu! Nomina! Primo, prest! Hasi! Ja! Herri honetan ez dago biontzako tokirik. Zuen hori soberan gode. Abai, honi, ardo zerekin ez elenik, omen? Orantxa ateratzen azkeneko elegantzia. Zure azkeneko aukera da, ja. Ez, honi, zure azkeneko aukera da. Gizona alimaztea atearekin kanpoa. Eaki, konpontzen gure eraso behingoz. Hiltzorian zegoenean zera esan zidan. Zuetani! Zuetani!
dice? Naier. Diligentzia bada orantxe hortan. Zei genezela egiten, ben? Zaituten, tonto amaten! Ezin nahi gala. Oi, eskera, ja. Juan, Baina zoren asamarozu. ai, zutu zatzen zaiten. Ja, abai, Joni eta urtan zein. Ez dakizen, bakizen. Abai, hemen guaz. Gampo ditzen mengoz gure marazoa. Marazoak ez arazoa. Hauza, bazen tirarik. Baina, erdi lan martzen urrar. Asko kostatu zaitela baki hartzea, baina egokina Xabier dela urteo. Orduan Xabier izango da gure pelikulako aktore famatua. Xabier! Amor esan ekuzuzta! Xabier esan egin Xabier esan dut. Eta posibile arioak itxen dinezela dela, eta zu! Ez. Xabier, zorionak, eskerrik asko. Xabierren egin zen pelikula, oso famatua bihurtu zen. Bai, famatu, baina famak itxutu intzun. Hollywoodeko izarra bihurtu zanetik ez zien Amerikaso ikiten. Aztu da zitun. Zer gertatu zaio Xabieri? Zatik baina, azkenan dut ez dugu Amerikaso ikiten. Zer gertatzen zaion? Txuloak da olain da famatua denetik. Begira, aldator. Xabier, kaixo. Kaixo. Bazatoz gurekin parkera? Parkea! Zezu, zinetu matun telekitan galdu, asko gauze importante gauze dituko. Aizue, uste tipo Xabier dara. Bai, aktore famatorik, oten elkarrizketa bat ikia. Ese Xavier. Ahora se programa corría. Ya, ahora se programa corría. Apai, analiza. Xabier, iratzen batzen liuke, galdera batzu dei? Bai, nola ez da baino, hartu nire zer konpontzia. Dotore okuten. Zurrumurrik izate behar notizia zerrate zure novia berriera. Ia da. Ez, lehenitza sabaterretarik lagun minen beste ikiztea. Xabier, nola lortuzu horren famatu izaten? Ez dit inoz landu. Nere lanabaz beste ikusta izan. Bai, talen neska finkatzen. Oi, aldi ez hori gaunek. Hauek? Ez. Nera honek Hollywooden gaude. Brad Pitt, Antonio Banderas, Leonardo DiCaprio. Hauek nire admira hori batzuk beste iztie. Eskerrik asko
Ondo esan du guztiz. Baina ongi dakizuen bezala, oste garaian, datozen bezala guna egiten dira. Ai, harin torretara heldu. Eta harinago ez ezagun bihurtu. Hoxe behar pasatzen zitzaion Xabierri. Denbora tasa la zuzendari deitzen zizien. Ja etzun pelikula egiten. Orduan Xabier, lanik gabe, osperik gabe eta lagunik gabe gelditu zen. Kaso! Agora no programa tokatzete. Javier, ez zautziak egoatzero! Bai, Xabier meiko ospetxu, Meiko espetxe ez, aktore famatuen. Bai, Letizia Xabatarren lau mina zen hori. Aktore famatunak ez zurra izan da. Ja, inork etzaitu zautzen. Nahi gozen ziren munduko txutxu-mutxu markonotu bituen. zer motatako kazetari garen eusten zu, guri zaigu txutxumuturik interesate. Oso bezki portatu nahi zuekin. Arrazoi guztia daukazue. Niri ere horako zerbait egin badirateke ez nuke ez da kasurik ere egingo. Arrabo dutxe izan zea. Egia da. Laguna ere izan zea. Hala da. Eta zikin bokatu zuke. Zikin egin. Ba, baina gure bat kaminen erosu. Torri zaitazun eta baina zagutu esorka. Benetan! Torri zaitazun dakutu baino lehen. Nire bat kaminen ez dezu ainerrez lortuko. Banek zuen urainoz lortuko launek. Nire bat kaminen erosu. Letizia Xabatarren txutxu-mutxu kontatu bat duzia. Benetan! Horretik ez bada, torri, da entzun. Eta horrela berriro lagunak izan ziren. Bai, lagun bat baduzuen,
hobeto zaindu ezazio.